Kaixo, ikusiko dugu hurrengo ebatxitako ariketa tipikoa. Kasu honetan, grafika bat ematen digute eta hainbat galdera egiten dizkigute. Teorian ikusi dugunez, gertatzen diren gauzak grafikoki adierazi ditzakegu. Kasu honetan, abiadura eta espazioa, abiadura eta denbora ematen digute eta esaten digute denbora tarte batean abiadurak nolako aldaketak dituen. 40 metro segundutako abiadura batekin hasten da eta 10 segundu pasa ondoren 20 metro segundutako abiadura batera heltzen da. Horrek esan nahi du deseleratu egiten duela. Hurrengo 10 segundutan 20 metro segundutako abiadura konstantean mugitzen da. Horrek esan nahi du azeleraziorik ez dagoela. Eta azkenengo 5 segundutan 20 metro segundutatik 0 metro segundutara heltzen da. Orduan egiten dizkiguten galderak badira, higidura mota tarte bakoitzean, guztira egindako espazioa eta espazioa nola irabazten dan grafika batean adieraztea. Orduan, joango gara pizkanaka eta erantzungo ditugu galdera guzti hauek. Lehenengo galdera. Higidura mota tarte bakoitzean egingo dugu lehenengo gauza izango da tarteak desberdindu. Izango da lehenengo tartea, bigarren tartea eta hirugarren tartea. Lehenengo tartea, bigarren tartea eta hirugarren. Orain ariketa zatika egingo dugu, horrek erraztuko digu lana. Eta gero, guztira egindako espazioa eskatzen digutenean, zati honetan egiten duen espazioa, gehi zati honetan egiten duen espazioa, gehi zati honetan egiten duen espazioa, emango digu espazio osoa. Lehenengo tarte honetan daukan higidura. 40 metro segundutatik 20 metro segundutara mugitzen bada, hor abiadura aldaketa bat dago. Abiadura aldaketa bat dago, azelerazioa dago. Eta kasu honetan, hasierako abiadura eta bukaerako abiadura handiagoa denez, hasierakoa eta txikiagoa denez, bukaerakoa deselerazio bat dago. 40 metro segundutan hasten da eta 20 metro segundutan bukatu egiten du. Horrek esan nahi du, azelerazio negatiboa bat dagoela. Vale. Hemen daukaguna da, higidura, zuzen, uniformeki, deseleratua. Abiadura konstantea baldin bada, higidura, zuzen, uniformea, azelerazioa 0. Hemen azelerazioa negatibo, hemen azelerazioa 0. Eta hemen deselerazioa dago ere bai, higidura, zuzen, uniformeki, deseleratua. Azelerazioa 0 izango da. Aldez aurretik esan dugu deseleratua dela eta azelerazioa 0 dela. 0 barkatu. Negatiboa dela. Horrek esan nahi du, formula hauek erabiltzerakoan kontutan eduki badugu ja negatiboa dela, idatzi dezakegula, kasu honetan, V berdin V0 gehi AT. Negatiboa emango digulako, badakigu negatibo emango duela, eta mejor dezakegu S berdin S0 gehi V0 T gehi bat zati bi AT karratu. Vale. Zein da hasierako abiadura? Bukaerako abiadura, 20. Hasierako abiadura, 40. Gehi azelerazioa bider, 10. Bueno, nabanator, 20, ken 40, berdin, 10 bider A. A izango da, minus 20, zati 10, berdin, minus 2 metro segundu karratu. Negatibo, claro, deseleratua dela esan dugulako. Egin izan bagenu hemen negatibo jarrita, emango zuen azelerazioa positiboa, baina bagenekien deseleratua izanik negatibo emango zuela. Eta negatibo hori jarri dugu V berdin V0 ken A bider T. Egitea erabakitzen badugu, jartzen duguna da 20 berdin 40 ken A bider 10, orduan 20 ken 40 berdin minus 10 bider A, minus 20 berdin minus 10 A berdin 2 metro segundu karratu. Emaitza berdina da? Bai, hemen A 2 metro segundu karratu dela ematen digu, negatiboa aldez aurretik jarri dugulako. Hemen positibo dela utzi dugu eta negatiboa agertu zaigu gero. Gauza bera da. Ez baduzue ondo ulertzen, bota atzera bideoa, berriro ikusi zer egin dugun edo klasean galdetu. Bueno, hemen atera dugu zein dan daukan azelerazioa. Orain joango gara espazioa kalkulatzera.
espazioak, kasu honetan, S0, V0T, ken, bat zati bi AT karratu, jarrake dugu orain. Aldez aurretik espazio egin dauka? Ez. Lehenengo tartean egiten duen espazioa izango da V0, berrogei bider 10, ken bat zati bi azelerazioa bi dela atera dugu, negatiboa sartu dudalako hemen, bider 10 segundu horiek berbi. S bat izango da 400, ken, bi eta bi badoaz, 100. 300 metro egingo ditu guztira lehenengo tarte honetan. Vale. Hartu formula, aldez aurretik espaziorik ez dauka, hasierako abiadura 10 segundutan 400 metro lortuko zituen, baina 10 segundu horietan abiadura txikitu egiten denez, kentzen diogu abiaduraren txikitze horrek espazioa ez irabaztea egiten duelako. Hori izan da lehenengo tartea. Bigarren tartea errazagoa da. Bigarren tartean egin behar duen gauza bakarra da, bigarren tartean daukan espazio irabazia izango da. Hemen daukan abiadura, bigarren tartean daukan abiadura, bider zenbat denbora dagoen mugimenduan. Hemen 20 metro segundutako abiadurarekin doa 10 segundutan zehar. Hemen lortzen duen espazio irabazia izango da 200 metrotakoa. 300 metro hemen, 200 metro hemen. Vale. Eta azkenengo tartean zer daukagu? Azkenengo tartean, jarriko dugu hemen, V berdin, V0, gehi, AT. Ez dut berriro, bi aukerak ditut azalduko bi aukerak, hartuko dut hau, eta ikusiko dugu azelerazioa negatiboa emango digula. Vale, zein da bukaerako abiadura 0 da. Hasierako abiadura, 20 metro segundutan hasten da, eta 0 metro segundutan bukatu egiten du. Gehi, azelerazioa dakit zenbatan, bider 20 segundutatik 25 segundutara 5 segundu pasatzen direlako. Minus 20 berdin 5A, A berdin minus 4 metro segundu karratu. Vale, genekien hori horrela izango zela, deseleratua dela esan dugulako. Minus 4 metro segundu karratu, oso ondo. Espazioa. Hirugarren tartean egiten duen espazio izango da. Orain minus jarriko dut, ikus dezazuen edozein zeinu jarri dezakegula, beti ere argi badaukagun zein azelerazioen balioa jarri behar dugun. Hemen minus 4 eman du, eta minus hori hemen jartzen badut, hemen 4 jarriko dut. Edo irizpidea ez badugu aldatzen, horrela jarrita, minus 4 jarrita hemen minus hori hona dator. Egingo dugu horrela, irizpidea ez aldatzeko. Aztertzen ari garenez, tarte bakoitza aldez aurretik gertatu dena kontuan eduki gabe, ez dago hasierako abiadurarik. Zein da, hirugarren tarte honetan hasieran daukan abiadura? 20 metro segundu. 20 bider 5, 20 metro segundu bider 5 segundu, gehi bat zati bi minus 4 bider 5 karratura. Bueno, matematika pizka bat egin behar. 100 metro minus 4 zati bi bider 5 berbi 25. 100 ken 50, hirugarren tartean 50 metro egingo ditu. Vale? Orduan, guztira zein da egiten duen espazioa? Espazio totala izango da lehenengo tartean egiten duena, gehi bigarren tartean egiten duena, gehi hirugarren tartean egiten duena. Guztira 300, gehi 200, gehi 50 metro. Espazio totala 550 metro. Lehenengo galdera erantzun dugu, bigarren galdera erantzun dugu, eta hirugarren galdera erantzuteko emango dugu beste pausu bat aurrera.